Lagunok eta ongi etorri txorienera. Gaur, bitu Patrik, gaurko errezeta, atzo ere aurkeztu algendun. Bai? Bai, zarzuela bat ingo du. Arrain eta itxaski zarzuela bat, ez da Euskal Herriko errezeta, baina bada errezeta tradizional bat, eta ikusten da nondi datorren, kostaldetik datorrena. Bai, eta gaina kalkulatzen nahi naiz, lapikoa behiratzen nahi naiz, eta urraburu bat agian sobra izango. Bueno, asmoa ingo dula olako. Bai, kabiduko da dana. Saiatuko gara behintzat. Ikusten duzu, gukingo duna hemen, lehenengo olako pikada antzeko bat, loditzeko ero, ogiarekin, baratxuriekin, almendrakin, gero arrain ezberdinak ekarri ditut, zuek eskura daukasuenan arabera, eta hauek danak gero lapiko batean ustartuko ditugu goxo-goxo. Ordan, bigarren potente bat, ero plater bakar moduan hau jartzen duzuen maila erdian, eta benga, hasi otarraizketik eta txirletatik eta gero jarraitu arraiakin, eta nahi duzuena, baina plater bakar bezala balio duen zerbait bada, eta, diru, no esaten hau merkea ez da. Hau egin merkia ez da. Beti esaten ditu, tradizionala merkiak izaten dira, hau pixkat. Bueno, imaginatzot jatorri xan, arrantzale batek asmatutako da, orduan berak hartutako arrainekin, einako esala, berez beretako merkia izango esala, baina gaur egun gauzak aldatzen die. Urruntza osoaz, ez? Bai, urruna noia, baina neria, nahiko merkia. Azkenian, nik ingo ditu dana da, olako noodles batzuk salteatuak, beraz, hor sartu zeike, nahi dozuna, niko jasko puixketa batzuk, oskaiun euskan barazki batzuk, beraz, merkia eta goxua. Oso ondo. Hau esan da, lana badaukagu, beraz, az gaitezen, eta lehen errezeta horrela joango da. Lapiko zabal bat zutan jarri, olio txorrota bota eta bertan ogia almendrak eta baratxuriak gorritu. Atera eta gorde. Arrainak ezurda guzti xarratan moztu eta gorritu ingo ditugu sartai berdinean. Atera eta gorde. Otarraizkekin eta txipiroiakin berdina ingo du. Hauek ere gorde. Lapiko berdinean tipula eta baratxuria txikitu eta erregosten jarriko ditugu. Tomatea txikitu eta hau ere lapikora. Barazkiak eginda daudenean, muskuiluak eta txirla gehitu, ardo txuria bota, tapa jarri eta hauek irekitean gainerako arrai guztia barrura sartu eta salda pixkatekin utzi egiten. Motrailuan ero irabaiagailuaren ontzian pikada birrindu, gehitu, 5 minutuko irekinaldi bat eman eta zerbitzatu. Orduan, ez, nik hemen, lehatzaren da buruarekin eta arrai salda bat egiten jarri dut, fumet bat, betikoa, barazki batzuk horrekan euskala, porruak ipula zenaria sortu itxizkiot, 20 minutu irakiten da listo. Eta oin, jarriko dugu, martxan, gure, lapiko zabal haundia, eta hemen gorrituko dituguna da, olio txorrota batekin, ogia, almendra batzuk eta baratxuri atalak. Eta hauek gero, erabiliko ditugu, birrinduta loditzeko, hemen ingo dut, zarzuela hau. Eta hori ikusitza, eramaten gaitxu errezetan jatorrira, Katalunia aldera, ez? Katalunia aldean, badie tipikoak pikadak edo, birrindura hemen Euskal Herrian izango zana, eta horre diez, azkenean, almendrak, berakatza, ogixa frigituta, eta horan, barazki batzukin edo barazki erre batzukin, tomatiakin da, eta goxo-goxo geratzen diera, olako, bertako mediterraneoko entzekari batzundako. Baina, zarzuera hitza entzuten dugunean, bi mundu desberdinetara eramaten gaitxu. Alde batetik badau, zarzuela sukaldekoa, non osagaiak ditugun hemen sartagin eta kasuelan dantzan, eta bestea gertatzen da antzerkian, ogoltza gainean dantzan, pertsona batzuk dauzen hor, kantuan eta hori abesten eta aktore bezala, ez? Beraz, zarzuela, guk gustoko dugu. Hor guridik, Jesus guridik egin zuen, ez? Zarzuela famatu bat bada, ez? Jesus guridina. Badau, nik uste dut da, euskal zarzuelarik ezagunena, ez? Ze zarzuela bada, antzerki mota bat Espainian sortu dana, baina Euskal Herri dabe etorri dana, eta hementxe, historia eta tradizioa badaukana. Eta nik uste dut ezagunena dela, 1926an sortutako El Caserio, Jesus guridina, bilbotarrak sortuta. Eta nik uste dut oso ondo uztartzen ditxula obra honek, ez, herri giroa, musika sinfonikoa, garai hartako bizimodua, eta politxa dela. Eta, kontu politxa da, gure oitxurak eta golan ezagutzeko. Hala eta Jesus guridik beste hainbat zarzuela egin izan ditxu oso ezagunak. Marieli, La Meiga, La Cautiva, Mandoliñata, eta beste hainbat. Eta ni arrasatekoa izan da, aipatu diot, Izaskun Murgia elkarte lirikoa.
joan zen urtean 2025ko neguan inzitxun 25 urte, eta, bueno, Tere González izan zen bere sortzailea, omenaldi bat emoteko bere irakasle izan zen Izaskun Murgiari, Arrasate musikalen, eta orduan, elkarte hau sortzen dau, Sarsuela itxeko Arrasaten, elkarte bada, eta urtero Amai Antzokixan, itxen da, Sarsuela 3-4 egunetan, asteburuan, eta, kristoneko arrakasta dauka, sarrerak lortzeko saia egoten da, eta politxe izaten dagu, 2000 urtetik, joaten gara ikustera, da, politxa da. Sekul ez dut ikusi Sarsuela. Ez dut ikusi? Ke ba, ni izan den, zerkira eta holan, oso gutxitan, ez ditut esango askota guten izan, gutxitan, oso gutxitan joan izan. Pasada da, zigor, eta egia da, gure udaletxiek, hementsi, omenaldi bat edo aldarrikatzeko, gure udaletxiek lanpila bat itzen dauela kulturan eta, nik adibidez algortan, suertia daukat musike barri antzerkisa aukitzeko, gaina ekartze dituztela obra oso onak, presixo oso murriztuan, eta herritarak hurbiltzeko dela, pasada bat, eta arrasaten, Amai Antzokixan bebe daukau, Durangon ziur abadinon eta aukiko zuela beba izuen eskaintza. Baina, esate izut, dik ez daukadela loitxuraik, bikotea bai juten antzerkira, desente, baina nik. Nik gustatzen bat pila bat. Baina antzerkiak dauka gauza bat berezia, ze pelikula bat, nik eskertzen dut, pelikula gustatzen gara, baina antzerkia da, ez dakit, bertan pasatzen den, momentuan pasatzen den gauza bat, pentsatu daukala kristoneko meritua. Zuzeneko bada, eta publikoa berotzea, da hor konektatzea, da... Konparazio bat itera telebistarekin, da guk egiten dugun ero gaur egun. Horre zuzenean doaz, da guk hemen ia zuzenean, eta orduan, hanka pixkat sartu aldugula esan dezakegu. Edo guk itzen duguna, gura batzen duguna, edo gero zu joaten zara beba show cookinetara. Hori zuzenean, hor broma gutxi. Eta gainera publikoa daukatzu, eta eurekin konekta bain biozu, berba bain biozu, baukatzu zuzeneko presio hori, beraz, bauka bere xarma. Horre, badau jende aurrean, eta hori plazak izan hau, plazandrea esaten dana, jende aurrean gore etortzen dana, eta gustatzen zaiola hori, eta hori behar da pixka bat, hori behar da. Gorritu ditu beratxuria, ogia eta almendrak, olio pixka gehiago, gero hemen urraburuaren da burua da, hor, fumentera. Horre jungo dira egiten, da horre gongo dira. Oin, lehatza eta urraburua xerratan moztu ditut, eta ingo ditut gorritu, eta hauek ere plater batera aterako ditut. Gero, txipiroiak xerratan moztu, hau ere anillatan ere, hemen gorritu eta kanpora, eta otarrizkekin berdin ingut. Oin da, legunean wokeekin egiten gendu moduan, aurreratzen ari gara, dana, gero, eta dana batzea izango, Nik uste dut, Sarsuela kozinara bueltatuz, gure sukaldera, dala, nik uste dut, gixatu marinelaen artien dauen, dotoriena behintzat bai. Bere jatorrixa igual xumia izango zen, arrantzaliek eta marinelek zaukien, bertan zaukien itxaski edo arrainekin ingo zabien, olako entzakari azkar bat, baina gaur egun bihurtu da zehose dotoria ospakizun berezitarako da itzen dozuna, eta nun jarte dituzun, azkenean itxaski eta arrain desberdinak. Kasunetan, betxuzerako bilduma da zerako sorta berezixa daukagun gaur, beraz, goxua, hemen txea ditxigu sartu muskuiuak, txirlak, otarraixkak, edo zein arrai, eta azkenean hori beti, barazizekin, ardo txurixekin, eta tomatiakin jaten den gauza bat da, oso goxua, eta mediterranean aldean oso preziatua. Betxu, lehatzaia bakarri, arraia bakarri ja bete digu ia lapikoa. Egingo zerbait, gero pixat egia da bat ingo dala. Razioetik arritxuzuzuk eskontza batera. Ni beti olakoetan, zegero bakizu, batzuk jan egiten dira, etxera bera baten du janaria, eta, ja behin egiten jarri eskero, gore etortzen gara. Induena da, lapiko handixo uste nuen bagen eukala, eta hemen moldatu behar dut. Odola garbitu, eta oin ingo duena berdina, txipiroiak ere, hauek ere, xerratan moztuko ditut. Oin ingo duena gorritu pixkat, gero bukatuko da egiten arraiago, Oso, da, ze daukie zigor bizat zuelek aman komunian? Antzerkixak eta sukaldiak. Bota. Sukaldariak zaporeak nahazten ditxula. Eta kompositoreak melodiak. Alde batetik. Sarsuela platerun batek emozioa sortzen dagoela, ez? Hau jaterakoan gu gero
kontentu atarako gara programatik, eta nik uste dut antzerkitik ataratzen zarenean bebai, eta bixak biela tradizioa mantentzeko modu oso polit bat. Eta nik uste dut, lehen aipatutako Jesus Guridin elkaserioko sarsuelako protagonistek, hau aukitzen basabien, olako sartagin handi bat, elkarbanatzeko, nik uste dut, han aukitzen zaben eztabaidak eta lehen bukatuko ziela. Ez? Olako sukaldeko sarsuarekin. Horre, gare, zeizan, horre gaur egun antzerkia eta zer, catering bat imaginatzen dut atzekaldean, holan pixkatero pikatzeko, ero zerbait eman gute jateko, ez? Gure zuzan... Antzerkia bateko orokorrian, zerbait, jane lanitea, zabaila utzi daukazula... Imaginatzen dut, cateringa aukiko dabiela, edo joango diela nun baitxera afaltzera, azkenean, bueno, pentsatu da antzerkixan, gauza bat izango dela, zuk leku baten finkoa, ez? Adibidez, Madriden badauz antzerki asko, bertako antzokixan itzen dabiela lan, eta bertan, ez dakit, astero, han egoten diera, baten ofizina izango basan bezala. Orduan, aukiko dabela, cateringa edo betiko lekuak. Baina, guai egon bidabe bai, zukolako tur bat eitxeko, eitxi, ez? Herri ezberdinetan, eta... aukera politxea Euskal Herriko herri desberdinak ezagutzeko, bertako jatetxeak eta ezagutzeko, hoteletan eta geratzeko igual gabaren baten olan berez isadanean, ez? Asteburua da. Hori bai, itzaki politxa lekuak ezagutzeko, eta ondo jateko. Lehen txorienera izan gendun, ekartzen genituen, hainbat musika talde ekarri izan ditugu, eta galderetako bat beti zan, zer da, kontzertu bat baino lehenago, atala dizuten xelebrena, ero nun janduzu hobekien. Eta hor danetik entzun dugu. Eta batzen, superrondo bestatutan ogitartekoak ez da izer, eta bitxiena, zain nungo aztetxen, txutxeak. Txutxeak? Afaltzeko? Junziela, eta mai bat beteta, txutxeriak indanite, izango zen moduan, ez da inoren urte betetxea. Gominola, patata fregituk eta danetik, kakauexak eta... Imaginatzen behintzat egongo zela sandwichak, kakao krema txuri eta kakao krema beltzakin, ez? Ez dena zala gozoki aldera botata, eta beraienetako bat, taldeko gaina komentatu zuen, bera oso zalea, eta bera emozionauta, una ez da gizel. Eta beste ezazaten, hau dao, eta zengo, jo. Zigor da, hortan be, zuguraso zara aspaldi gainera belaunaldi desberdinetako umiak dauzkazu, da igual evoluzioa ikusiko zinuen. Baina nire lagun batzundako oso txokantea izan da. Gaur egungo urte betetzen merendolak eta seguko goratzen dugu, gure merendolak izan zienak, lako urdai espiko gazta sandwichak irukiak, beste batzuk kakao kremanak, gusanituak, olako laranja freskagarria da gero gusanituak osatzen zituzun da, olako hori gaur egun jarretzen du berdin izaten ume. Ez aztan nire lagun batek, bere ikastolakoak behintzat, edo bere ikastolako umien merendolak eta, ontxe diela, humusa, guakamolea, hau azukre gabe, hau ez dakiz zer, da esaten hau, nun geratzen die, lehen itxen zien merendolak? Ez. Gure inguruan jarraitzen du, patata tortilla, gero sandwichak kakao kremadunak, urdai espiko egozia eta txoixona. Horre jarraitzen dute, eta gero zer gehiago, patatak eta olakoa, bai? Itxarkeri moduan, eta gominolaik eta nola gutxi. Eta hori bai jarraitzen dutela honikoan, horrek patata antzeko horiek freskagarrietan sartzen, eta hori lizunkeria horrek tradizioa dira gure infantzia. Bai, nik hori ez dut ziestiot. Hori izango da baten lehenengo errezetia, pentsau. Ze gate alda gaizki hortik. Bueno, otarraizkak, gure txipiroia badaukagu ere gorrituta otarraizkai. 2 buelta, eta gero, kipula hemen txikituta daukan kipula sartuko dut hemen, erregosten, eta baratxuria txikitu, eta hau ere, barrura. Eta gero, tomatea bakarri falta zaizkit. Osa, proteina, esan dezagun, ia dena, egin da dago. Gero, azkenean, sartuko izkidu, buskuiluak eta txirlak. Oso, da sarsuela baten errezetarako, zeda ezinbestekoa, lehen mailako elikagaiak, ez? Lehen mailako itxaskixak eta barazkixak, arraua, eta nola ez, kalitatezko fumet bat. Ez, azkenean horrek gero emongo zaporia, azkenean da arroz bat itxen dozunean. Arroz bat itxen dozunean osagaiak onako egon bidie, baina gero sartzen badozu, erositxeko salda bat onak egongo diela bebai, baina ja... Bueno, horbe kalidadiak eta kalidadiak. Bai, baina, nolabait, galtzen dozu. Eta kasu honetan, fumeta, hementxe salda, etxian gabizitzen.
Fumeta da arrain salda bat oso aromatikoa, ezurrekin eta barazkixekin itzen dana, eta, bueno, azkar da garden ataratzen dana. Jendiek esaten dago, hau arrain sopa bat da. Arrain sopa eta fumeta salda. Hori norbaitek konparatza ditu berdina esaten den dut. Bueno, batek esango da, bai, arrain sopa bat bezala da, ez arrain sopa ez da, arrain salda. Arrain soparen osagaietako bat da arrain salda, baina... Bai, gero saporia potentzia emongotzana. Arrain sopa bat aldozuein urakin, edo fumetakin, da fumetak emongotza, ondiokan sapore, bueno, geixau, da arrain sapore altzau bat. Baina bai. Ez berdin, ez daukaz ikusirik azkenian. Naiz eta, azkenien, osagai antzekoak erabili batean da bestian, baina betu nik fumet batei tomatia ez diot botatzen inoiz, eta arrain sopa bati botatzen diot. Edo nik adibidez, ogia, pistola ogia, edo sopako ogia, edo arroza apurtxo bat potoltzeko, nik erabiltzen dute gure arrain sopa tradizionalian, baina... Baina hori da, esatea moduan, hori, Espainiar saltza, erolako haragi saltza bat, eta salda. Haragi salda, ez da berdina, bat da. Hori azkenean, arrain sopa da, saltza bat, ero krema bat, arrain sopa da, krema bat esan dugu gehiago, egiten dana, oinarri hartuta, itxasoko gauzak, arraiak eta olakoak, eta fumet bat, arrai salda bat. Aladabe, bueno, sopa harinak bai existitzen die, eta adibidez, zuk oiasko salda batekin, aldozu oiasko sopa goxo batein, bakarrik fideo batzuk gehitxuz, eta ez dakit, haragi mamurtu apurtxo batez, oiaskoan apera. Eta hemen txeba berdina izaik, hartu hau garbitu, hau da garden atara, eta gero, bueno, arrain apurtxo bat hartu, da fideo batzuk, eta arrain sopa harin batein. Ez guk gabonetan hartzen dugun arrain sopa tradizionala, baizik eta, bueno, nik uste hori da, ez? Arrain sopa ja errezeta bada, eta arrain soparen errezeta ja geratu behar da modu baten gorputz bat izan behar du, ez da sopa bat, sopa bezala balan likidoa esaten dana da, niretzako arrain sopa krema bala, arrain krema bat gaur egun askotan deitzez, itxaski krema, ero hau honeken nekorakin deiten da, nekorak krema, arrain krema bala azkenean egiten dana, baina nekorak ebiltzei juzula pixkat nivel gehiagoko esan dezagun, ez? Bai. Baina hori, gorputz bat bada dauka. Bueno, nekorak, hemen txauzkau muskuiuak, txirlak, otarranxkak, daukau urraburua daukau danetatik, eta niri holan, itxaski kontuekin gustatzen gatena da, arrainen iztegisa. Bai. Ze bakitzu, arrain bakoitzak, guk ezagutzen ditugula izen ofizialak, baina gero, zoiaz, beste leku batera, da guztiz izen desberdina daukie. Herritik herri hemen Euskal Herrian, eta, bueno, ez da hortik gertatu da, baina Euskal Herrian behintzat, eta arrain kontuetan nahi gauzaetan, Gero, Andaluziara zoiaz, edo Espainia aldera, eta han ja, galtzen zara, baina guk euskeraz bakarrik zen modutan, urraburua bera. Urraburua hainbat modutan ditzen da. Eta urraburua da urre burua, urreak hemen morea daukala holan, urre kolore moduan daukala burua, lehen bitu sartu dut hor barrua eta hori ez da nabaritzen, baina horti dator urraburua, esan desun, dorada erderaz, eskenean be badauka. Dorada erderaz eta Euskal Herrixan, udalerrian arabera bai, dorada ditzen da, adibidez, Armintzan, Bermeon, Mundakan dagetarian, dorada. Bilbon, nik ez da sekula holan urraburua izen horrekin ezagutu breka. Apitxo, nik sekula entzuen gabe. Donostin, lamotea. Lekeition, urralburua, hau da, elekin. Eta Santurtzin, Mundakan, Elantxoben, eta Onjarbin, urreburua. Eta Onjarbin, izaten bada urraburua kilo batetik gora, xaltomikua. Ara, bello. Beste izen batzuk masotea, momarra, eta txelba urraburua. Beraz... Ni txelba entzun da neukan, txelba bai. Eta gehiago esango izut, txelba ez da Kanariar uartetan han ez da hona arrai batiero holan ditzen diotenik, Holako zerbait uste da hona bat. Hori zoiaz, Kanariar uartetara, da esaten dozu. Nik horret arrainen izenak horrek ez dotentzun sekula, Hori bai, dana da, a la espalda. Bai. A la espalda. Han idea, plantxa neitea, ez da izer, rei a la espalda. No sé, eta ni galde, ¿qué es a la espalda? La espalda da plantxa nein da. Horre die, eta Eta hori enakien. Bueno, Vitali, segundu bat. Hemen, oin, kipula, baratxuri aurrena, tomateak, oso konserbakoak, ero freskoa sasoian, hartu, laukitxo eta moztu, eta horre barrura. Tomate saltzarekin ere indezakegu. Hau, utziko du pixkat,
hemen erregusten da ero botako ditu hemen. Muskuiluak eta txirlak. Ardo txuria, tapa, utziko irekiten, eta gero gainerako osai guztiak kabitzen direnak, batez ere. Batez be, horra sartuko ditu. Eta hori marduan da, obirritzeko motrailua. Bitali, utzi motrailua, ez? Eskerrik asko. Eta hemen, sartuko ditu gure almendrak, gure baratxuria ere bai, eta ogia, eta hau hasiko naiz txigortzen, eta gero salda pixka batekin lagunduko diot, eta hau izango da, gero loditzeko erabiliko dugun gaia. Oso ondo. Urraburua ze esan geik, esaten daue arrain nagisa dela. Urraburua, alda? Sedentarioa. Gaztetan guztetan jako 0,30 metroko sakoneran egotia, eta gero heldu hau itxen danean, talde handixetan sakon-sakonera jaizten da, taldiak osatzen ditu, eta horrek eizatzera joaten dira taldean. Horre ja nausixago egiten direan. Baina, gaztetan nagisa marra dira. 25 urteetara heldu leike? 25 urte alditu? Bai, aurrera bate. Inobezek ez itxulen hau harrapatzen. Bai, noski. Eta itxuraz da nahiko antzerakoa bisiguana. Gehienez, 70 zentimetroko luzera aukitzen dau, eta gutxi gora bera 7 kiloko pixua hartu leike. Gaur egun aztegietakoa gero gehien badauz. Ezautzen ditugunak arrandegi gehienetan, aztegikoak izaten dira, eta hor tamaina ezberdin jauten dira. Raziokoak, ero, pixka dia kilo aldera, ero, 700 gramo ingurukoak eta holan jauten dira. 1980 hamarkadan, nik uste dut Portugal zala holan erreferentzia munduan, hau ekoiztiana edo aztegixena, baina gaur egun Turkia da, urraburu geixen holan ekoizten dituen herrialdia, eta bigarrenak Grezia. Beraz, hor akut kultura deitzen da honetan, handituzte aztegia handixak, eta urraburuak bertatik atzatik. Oso ondo. Eta, arraina gustatanako guri gustatanakuna. Zer? Elikatzea itxaskiekin, da beste arrain txikixekin, da... Daukana? Ez dauka elikadura txarra. Hemen, pipertxo erixero haragia, Hau, barrura... Hori, imaginatzen dut, Mediterraneo aldean ñora eta jarriko zera. Ñorak iningo dute, bai. Guk produktu hobiagoa daukagunez, guk guri hau. Hombre, bakotza beria bultatu du. Nola ez? Hau, pixkat, irula vuelta eman, eta esan dakoa. Gure txirlak barrura, muskuiluak ere barrura, ardo, topera jarriko duta, ardo, kopa bat, eta tapa jarriko dio, eta hauek irekitzen direnean, ingo duna da, gainerako arrai eta itxaski guzti, hemen barruan sartu, eta gero, lau-bost bat minutu irekin aldi bat, pikada botako digu, gorputza emateko, ikusiko dugu, behar bat dugu gehiago ero ez. Tapan unitzu dut, hemen unitzu bat. Venga, bau, irekitzen hori. Tak, ez dienak irekitzen, bakizue. Hilda daude, eta kanbora. Listo. Eta urraburua holan zer rezetetan guztatan gatu gehiago, zigor? Txingarretan, plantxan, guk urraburua daukago itxuria laban jateko. Nik urraburua etxian ja jarri holan eiten didean hartu, irekita eskatzen diate, irekita baina zur guztiak eta kenduta, eta plantxan. Eta gutxi egiten dute, plantxan ematen dio lehenengo azalan ataletik golpe bat, gero, buelta ematen diozu, eta nahi izan ezkero azalan kendu inaldiozu, baina ni azala ez dioketzen, hasi batzuetan kentzen nien, baina hori truko hona da azala kentzeko, beti lehenengo azalan aldean fuerte, bizi golpe bat, buelta ematen diozu, eta azala bera bakarrik askatu egiten da. Orduan, eta plantxan egiten du, buelta eta buelta. Gero, batzutan, ospin pixkat eta baratxuriarekin egiten diotolako olio erre bat, gainetik botatzen dira, eta listo. Donostiarera da, batzuk esaten da bezala. Baina, bestela, parrillan, labian, frikitxuta, lurrunetan, beti ona geratzen den arrain zuri bat da, gantz gutxi daukana, gutxi gora bera, 2,5 artidan da biela, eta kaloria gutxi bai, 1 gramoko 70-80 kaloria ditxunak. Beraz, aukera politxa, zarzuela zuek etxean eitzeko, edo beste errezeta bat. Bai. Eta prezioz eta gaina ondo goten da, arrei bada, bai hori izan dakoa. Gehien bat aztegikoa izaten da, aurkitzen duguna, eta, izate dute baita, basatia, baina, eta prezioz ez da izaten, beste arrei batzuekin konparatuta, esan dezagun urraburua ondo goten da. Hauek, ireki zaizkigu, eta oin, gainerakoa, barrura, jungo gara sartzen, kabitzen dana,
dakite gora etorri naizen, da hiena bintzat, ez da, urraburua eta zitziten, urraburua sartuko du, lehatza sartuko du, erdi eta erdi, eta... Baina, bueno, zeo zein gau. Otarraizkak eta barrura. Venga. Oso ondo. Eta gaur, zigor, erabili duzun produktu batek dauka 20.000 eta 40.000 urte inguru. Motraioak. Pentsatzen osagairen bate ezagiko zinula, baina... gaina esan dut, ostras, zer da, arriskoa, hau zarra da, hau zarra izan behar da. Bueno, garai baten, egoten zen arriskuak, egurrezkoak, eta neolitoan, gizak erabiltzen zituen tresna batzu die, bueno, gaur erabiltzen dugun berdinerako, azkenia... Ehotzeko, eta osagaiak, txikitzeko. Bai. Gaur egun egisa da, etxe modernoetan, batzuk ez da bela aukitzen, ze batzuk alternatibak aurkitzu dituzte, robotekin, edo... Irabiagailuakin, holan, birrintzeko, baina, ondiokan, nik uste dut, motraioak badaukala xarma hori, ez? Saltzak itxeko, edo ze gauza birrintzeko gustatzen da, eta, katilu xume bat, koiara edo makila hundi batekin, tamaina desberdinetakoa badauz, nik ikusi izan ditut, batzuk. Afrikako irudiak eta ez dituz ikusten batzutan olako, gaina holan, pum, da, norbait zerbait sartzen, eta horrek izugarria izaten dira, erraldoia. Bai. Berez, etxe tresna bat, antzinakoa, goxo-goxoa. Bueno, Vitali... Ixadana sartu da, Bai, ez hauek... Sartu... Bere ura bota dira. Hau, hemen geratzen den hau, ez zazu bota inora. Hau da, elizirra esan dezagun, honek kriston zaporea dauka, botako dugu, irekinaldi bat emango dugu hemen, salda pixka gehiagokin bustiko dut, eta lan gehiago izango du jateko. Eta, koiaraka da bat, gure, motraioa erabile dugu nontan, hemen, gure koiara da tataratzen badiozu, Patri? Bai, gure pikadana. Pikadana, eta honek emango dio, gorputza hemen, pixkat sartuko diogu. Eta gisa da, gaur egun robot bat aldo zuela erabili, baina nik pentsatzen dut, motraioa badara zehose, adibidez, zukaldea gustatzen norbaitxi oparitzeko, naiz eta bat auki, ze jendiak, egurrezko taulak dien bezala, jendiak itxe ditu kolekzioak motraioenak, eta batzuk, badauz, benetan artisa badilak eta bitxiak, egurrezkoak, zeramikaskoak, arrizkoak, eta danetarik berez, nik uste opari politxa dela. Etxian 3 motraio dauzkat. 3? Bai, 2 egurrezkoak, eta bat arrizkoak. Eta beira, nola loditzen den saltza, eta hau, bai, izango zen, gehiago arrain saltza baten, arrain sopa baten kolore hartu du, gorrizka horrek, laranja kolore esan dezagun. Hone, 2 minutuko irekinaldi bat, eta 6 joan gatoz dastatzea. Prest dago, gure arrain eda itxaski zarzuela. Txura goxua, usaina be, ederra. Hau erdian pikatzeko eta gero bakoitzak botatzeko nahi duena. Hori da. Azkenean hori egongo dira, hau ataratzen bozu maixan, batek esango dago, ez nik bakarrik txirlak, nik bakarrik hau da. Hemen dana hartu behar da, dana. Bai, guri dana gustatzen jatu. Bai, dana. Lehatza, urraburua, hemen txipiroiak, muskuiluak, Txirlak, otarrizkak ez dio jarri? Ez, jarri baten bat. Jak. Lagunok, hemen daukazue gure arrain eta itxaski zarzuela. Baina plater tradizionaletan, ordan bustinetan. Hau, ze koiara, sardezkarekin, sardezka talabana igual, bai? Igual koiara bai bie da, gero... Sopia jateko? Ni koiara badaukat. Koiara badaukat. Bueno, eta hau saiatu nahi zaber eskuekin aldan, nola egiten den hau. Jendeak hola batzutan, ui. Ai, kontuz. Batzuk hola jaten dute. Oendu baten. A ber. Lu lehatzai eman diozu. Nik lehatzai bai, lehatzale amorratu anaz. Gu, ezian lehatza iastero jaten den arrai badan ikusten. Ui. Ni bai, jendea gainera esaten dau. Legatza, ze soso. Ze, nik beti ez dut, legatza da, nire arrainik gustokuena eta. Legatza bai, ze soso da. Soso? Legatza, legatza. Eta behitu, krakena behangot. Gure umiako lan azten dio, krakena eta nik krakena hangot. Bueno, txipiroia. Krakenan lengusua, txikia.
Ba oso goxua zigor, benetan. Hau hori, asteazken tradizional baten, saltzeko modukua, baina, bueno, gaur osteguna. Eta beraz nik tradiziotik alde, eta... Bueno, beste herri bateko tradizioan agian. Hori bai, nudel salteatuak segitxuan. Eta bakizu zigor ninazela aputxa bat pelota. Zeba? Lehenko gunean, taldekide batek eskatu zuten nuggetsak, da nuggetsak egin zuzten, inotzan. Eta gaur, lehenko gunean bebai, esazuztan beste batek, eskenik nahi dut nudel salteatu batzuk. Ara. Eta, bakizu. Eta gero honetan, baina ordainetan zerbait emango dizute, o ez? Ba, ez. Hola, bai? Ez ebez. Baina, ez dut bier. Ez ebe. Baina, errezeta oso erresa, holaxe joango da. Oiezkoa tira luzetan eta barazkixak Juliana finean ebaki, dana txandakako sinatzen joan, da gorde. Arrautzekin nahaski batein, eta gorde. Fideoak bebai egozingo ditugu, eta gero saltza batein gau, soja, kurria, berakatz birrindua, olixua, eta siratxa nahasiz. Azkenik fideoak barazkixekin, oiezkoakin, arrautzakin, saltzakin 2 minutuz zubizian salteatuko dugu, eta listo. Hala ba. Orduan da, lehengunen ostiralen ingedun pattaian antzekolako, ez? Dana baina... salteatu eta gero dana batian, ero plater bakarra moduan. Hori da, azkenean salteatu danak edo pasta salteatu danak, horti doiaz, guokean egin biharrian nik saltagin normal baten egin. Eta bai, pattaiak bauka bai ala bai, arrain saltza eta marindoa, da erabili ginun gauzak, kakahuetiak, lima, eta honek ez, hau da gehiago, etxean daukatzuna. Kurria ez badaukatzen ez bota. Da azkenean da, eskatzen dutzuna egisa da, hori, arroz frijitu bat itxen duzu bezala. Hau adibidez, arroz frijitu bategatik ordezkatzen badugu, primeran. Oso ondo. Bai. Bueno, bat artean, osagaien artean, shiitakea daukagu. Eta egia da bitu, ni shiitakea bako zeratik gustatzen, zer daukan polita shiitakeak? Izena. Bai, esan, bestean, normalean perretxiko, perretxiko guztiak, ez dakit, dana daukate olako latinezko izen bat, ez? Bai. Eta aipatzen dituzu, eta normalean hemen esate ditugu hainbat gauzen latinezko izena, egunean piperra eta zitze egiten egon ginenean atzo ere bai, latinezko izenak eta dauzkau, eta hainbat gauzekin esate ditugu. Shiitakea japoniarra ez da. Eta da, shi da zuaitza, eta take, shi da zuaitz mota bat, eta take da perretxikoa. Orduan da, si zuaitzaren perretxikoa. Izenak dana, berak esaten du. Ez, eta euskeraz, euskau baita hitz batzuk olan, izenak dana berak esaten duela, ez? Eta hau badakizue, Japoniatik datorren perretxikoa da, Txinan, gaur egun Txina da ekoizlea handiena, Asiatik. Bai, eta aukera ezberdina dagoela, guk hemen fresko ekarri duzu, baina lehorra ere oso ondo egoten da, eta urte guztian egoten da, beste dabe, esan gaur egun, gehien bat ekoizten danez, holan, toki berezietan. Euskal Herrixan ekoizten da. Euskal Herrixan badaukagu baita bai. Lehen izaten zen, aritzan enborrean jartzen zuten, eta gaur egun bai, dira olako zerrinak indaindako olako bloke batzuk, eta egurra behar du bai ero bai, eta horrazten da shiitakea, baina lehorrean ere izaten du. Lehorra oso interesgarria da, zegatik, beratzen jartzen baduzu ez, hori hidratatu inbar dugu lehengo, hidratatzeko erabili dugun ur hori, gero erabili alduzue, salda bezala, perretxiko arroz bat egiteko, salda bat gehitzeko, sopa bat egiteko, ero nahi duguna. Eta oso zaporetsua geratzen da, eta, osagai bat interesgarria dena, eta eskura izaten ditugula, shiitake horiek ere bai, horrek lehorrak esan dezagun, ez? Eta freskoan, eta beste pila bat. Freskoan oso deigarria da, oso aromatikoa da, baina bere textura da oso elastikoa bezala. Eta adibidez, plater vegano baten, nik ez dakit txorienen enginun edo, aipatu behintzat, aipatu izan dugu. Haragia, veganoena. Ez, egiten da veganoen olagarro feira erara. Orduan jartzen da patata, gero jartzen da, shiitakea zuritzen da, egosten da, eta gero pipera utzakin, alga batekin egosten da, holan, itxasoko ikutu emoteko, eta bai? Ikusten, alez konbentzitu duzu, erabat, eta hor da goin behira, holan egon da, zuri behira eta esatu holan, eta holan, telefonoa seguro hartu dela, eta eskari bat egiten nahi dara, nik bakitales ez dutela konbentzituko, baina
Ja hor... Baina testuran, Patri, bada, deitzen diote, haragi testura hori badauka shiitakea. Piskatolan, bada trinkoagoa da, eta beste pertsiko batzuekin da, koska inbar zaio. Orduan, alde hortatik, nahi dutan, beste gauzat, bere alde egiten duena. Naiz eta, gero, nutrizionalki oso interesgarria den perretxiko bada, eskuragarri gaina daukaguna beti, eta berarekin hainbat eta hainbat errezeta inal ditugula. Ez pentsa, shiitake erabiltzearen bakarrikin behar ditugula olako asialdeko errezetak. Shiitake naski bat inal dugu, eta zera baino goxuago geratzen da, hemengo arroz bati gehitu, eta hemen arroza txampiñoiekin egiten dugun moduan, shiitakeak inintzazue, eta egia da, beste zapore bat emango dio, eta batez ere, hori koska egiten diogunean, beste textura bat ere badauka. Orduan, eskura dugun ondan. Prezio honean, ez dala, aipatu genioen atzo, honek barraskilloaren arrautzak, 1.000 eurotan kiloa, ez. Perretxikoen artean, onjoak baino merkeagoa daukagu, Askoz be merkeagoak. Bai, eta boilurrera eta junezkero, zer esanik ez. Orduan, probatu, eta intzazu zuek etxean normalean perretxikoak egiteko, zazkenen perretxikoa. Perretxikoen errezeta edo zini errezetetan, intzazue shiitakearekin. Eta baina, hola, gehatuko zaite, supermoderno moduan. Etortzen nien gazteak, indizut shiitake salteatu batzuk. Ez dakia modernoa dan, Batzundako bai. Bai? Batzundako bai. Zakit, gaur egun egia da. Dago jende bat bateri entzunik jaitxuela gauza hauek, badakila erosketak egiten duanean frutaren dan eta ikusten ditu shiitakeak, eta zuk esan duzuela, Euskal Herrian ekoiztutakoak eta ikusten dituzula eta hori, baina bada, jende bat ez dala animatzen. Ikusten ditu eta bai, entzun dut, ondo geratzen dela, baina ni barren gorriak hartu bitu gazpa. Ja, ez zera animatzen. Eta ni begertatzen zaite, gauza batzuk, ez pentsa, gu sukaldari izateatik danakin animatzen gara, eta hortzitu, bagara baita ere, jakinda etxeko guztua zeintzu diren, gauza batzuetan, zerako arrizgatuko zaten, betikoa jango du, eta betikoakin aurrera. Hori da. Hemen wokean, egingo dituguna da, gauzak banan-banan kosinatzen joan. Woka, sardaia. Bai. Sardaia, baina, haue bai etxian, wokean, egin zeike. Beraz, aragisa egin jogu, nahoango gara, dana, juliana finean, mosten eta kosinatzen gokean, azkarra egingo da, eta... Azkenean woka daukana da hori, bera alde hortan zu bizian da, baina, woka azkenean sartai bat da, sartai mota bat. Sartai mota bat ideitzaiona, hori woka, baina, altura gehiago izaten duena, eta, egia esan guk hemen, ez dakik guk indukzioarekin lortzen dan, wokean, wokeko jatetxeetan da, hor beko zu garbizi horrekin lortzen dituzten temperaturak. Egia da indukzioak eta badaukala, baina hemen badaukagu wok bat horratzean, burnizkoa, eta arek ziur hartzen duela temperatura hori. Baina arekin salteatzea ja, lehenengo, ez dakit, guk gaur lantaldean lehen egon gara, crossfitan inguruan deitzeiten, eta neko crossfit da sartai hori mugitzea. Osea, hori hemen indarrarik eta nahi dituenak egin, sartai hori utziko diogu, eta gainera, gehitu janaria barrura, eta hori hongan pixu gehiago hartuko, eta horrek agien hartuko luke, baina, irudia badira, wokekoak horrek izaten dira. Ez dute asko altzatzen egia esan, han ibiltzen dira apoia uta beti, eta gero lako, bitxadera batekin eroan dana nasten, da gora kabotaten, baina altzatu, gora ez dute hainbeste altzatzen, ostra. Orduan horrek igual crossfitera joan bidi, entrenatzera, 8 kiloko... Neiko egiten dute crossfitan. Pixuekin, eta hor ja, ondoen bai, ez? Bai, hori da. Gaur siratxa erabiliko du, ez, Patrikero? Siratxa saltza, txorinen behin baino gehiagotan erabili duguna, eta badakizuetala saltza bat, pikantea badauka, gero gozo ikutua ere badauka, eta gero garratz puntu bat ere badauka. Tailandian asmatu zen, hor, bi teoria daude, batek esaten du 30. hamarkadan, aurreko mendean, da bestatzuk, data zehatza hor, 1949 inguruan, emakume batek, saltza hau asmatu zuen, baina famatu gintzen, estatu batuetara juntzen, olako Vietnameko tipo bat juntzala estatu batuetara, eta moldatu zuen pixkat Vietnameko, han bertan estatu batuetan zeuzkan, osagaiakin, eta olako siratza berezi bat, eta marka da, oiar bat, eta tapa berdea.
Eta, bueno, Ontxe, bai, ordutik... marka desberdin pila badauz, baina originala hori da. Bai, eta... Bueno, nik hemen lagun asko sukaldaria dauzkat, egiten dituztela, hemenko euskal errezetetan baita ere, holako siratxa maionesa batean, eta holako ikutu bat ematen diotela. Asko eramate da, guk siratxa kasunetan saltzai botako txau, beraz, saltza ingo soja saltza, siratxa koiarakada bat, gero markan arabera bai, badauz batzuk askoz fuertiagoa dienak, beste batzu, baina nik etxian badaukat bat, tantaka batek botatziakin be, oso pikante dagoela. Hau hemen txorien daukaguna, ez da inpikante. Biko jakara Lehen probatu dut ere, sartu dut, eta ni holako berria ero zerbait egertu dut beti probatze gustatzen. Eta ni maionesak egin izan ditut. Eta gero ingo, hau birrindu. Vale. Osa, berakatzak birrindu. Oso, no? Orduan daukagu oiaskoa, barazkiak salteatuta. Bai, ontxe ingo barrautza naskia. Vale. Fideo bai, sartuko ditugu. Eta listo, dana prestatzen joango Eta gero, dana batera eta saltza gainetik bota izango da. Hori da. Beraz, bueno, ja, segitxuan ingo ben. Oso ondo, oiarrana, bueno, gureak esango du. Arranoa dauka. Oiarra ez dauka. Gure markak hor dauka gura, ez dakit no? Gureak arranoa dauka. Hombre, guria Euskal Herrikoa dalako. Arranoa, ez dakit unungo da arranoa, baina, bueno, hori behintzat sinesgarria bada. Nik, bideo bat ez dakit jarri aldugu, baina lortu dugu lukeneko lako onjo musikari bat. Ez dakit musika, ber. Musikari? Da, onjo bati jarri izkiote olako elektrodo batzu moduan, eta, onjoa bizidun zerbait da, eta elektrodoiek sentitzen dituzte onjo barruan dauden impulsoak. Hori, doa, olako esku robotiko batzuetara, eta horrek mugitu iten dira, eta piano bat jarri dute aurrean, eta iten du, kring, kring, eta karo, esaten dute, saltzen dizuten notizia, onjo musikaria bezala. Eta esatazun, bueno, musikaria, klin egiten du, eta da, bueno, nik ez dakit, zenbateko sinisgarritasuna daukan ero, egia da, bueno, izango da, antza ikerketa bat badago, eta, bueno, badakigunez horre espasmoak, elektrikoak euskatela perretxikoak barruan, eta horrek, bueno, lortu dute, elektrodo batzuekin hoiek, gero, eskur robotiko batzuetan edo, bueno, makillatxo batzuek, Bai? Makillo batzuetara jutea, eta horrek, bueno, musika, bueno, makillatxo horiek gero, azpianoen pianoa joten dute, piano bat baino gehiago ematen du, nola dauk izen hori klink, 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 klink? Xilofonoa? Xilofonoa, horako antzeko bat, eta bai, izian behin muitu jendia horrek, ping, ping, muitu jendia, baina horti ja musika jortzen duela. Apura desageratua. Nik uste dut baietz, gora etorri direla. Bueno, hementxe, arrautzen askira gehitxu ditugu lehen kozinatutako barazkixak eta oiaskua, saltza be bai, barrura botako dugu, eta bakarri eratanako fideuak hemen egosten sartu ditut, eta honek bieko dabe, 2 minutu. Gero ingo duguna da, ona sartu, buelta pare bat eman, eta, platero honetara ez, honetara zerbitzatuko ditugu, eta listo. Beraz, segitxon gatoz, minututxo bat. Hau da hau, usaia. Bai. Eta... Ze zapore festa izan behar dugun hor. Bai, eta azkenean, lehen gogunen ingauen paztaia, baina ben ikuste daia usaiakin kurriak emandotzan zaporia, ziur da. Terretxiko emandotzana, naiz eta oinarrixa berdina izan, noraino joango gara. Naiz eta antzekoak izan, espezia batek nola aldatu dezaken errezeta bat, Eta berdina aldugu, euskaldun du, hartu, eta piperrautzak erolako hemengo persia eta olakoa botako genizkion. Bai ez? Pipertxorixo apur bat, bakaia bat, eta listo. Baina egia da, baina hori, eta inalduguna, fideo txinatarrauek erabili, eta euskaldun du, eta euskaldaritza berritzailean olako gauzak egiten dira. Bai, fusioa. Fusioak, esaten dira. Hori da. Beraz, listo. Gure pasta salteatua, barazkikin. Eta oieskuakin, Danakin. Eskura aurkitu du dena. Hori da. Oskailua zabaldu da, ze zaukagun hortik, Azenario bat, tipula erdi. Sobrak eta baliatzeko, eta ona. Hau zaila gero jateko,
Hemen hartasi batzuk, Jo. Esaten daue pasta, ezin dela jan labanakin hartasiakin hartu. Zigor, hori dana sartu jozu hauan. Ai, ama. Batian sartu da. Beiratu, bitu agazki bat. Hau bero da. Bero dago horren sartzeko, nik moztu indiot. Hau bakit pekatua dela. Gero umiai bronka botako zau espagetiak moztiarre, baina. Zelan esperientzia? Digestio biharko, ez? Itzik gabe geratu nez. Itzik gabe. Bueno, bai, rekuperatu mesedez hitzak biharko. Kante dago, Epa! Bai, hamuro dai. Bai, ona, oso ona. Errekuperau hitzak biharko, ze bixak Bai. bueltan etorriko gara. Bai. Astia bukatzeko, zuekin, Bai. eta famatun batekin. Beraz, Bai, musu bat, bihar arte. ondo izan, hor.